Ator kantari Oier. Betiko lez, astiro laburpen txiki bat engot zer dan gure ator kantari Oier. Ondo dau. Bai ez, badazpada. Beti ego esperantzien, hor sartu izena gure laixiar irrati mundu honetara. Eta, Oier ipinen dugu, astero, musiki ipinen dutzegu, aurikular batzuekin. Eta berak nananeetan dau, edo nanana, edo, bueno, etorten jako nahinez, hitzez kantauarik, kantetan dau, berak belarrizetatik entzuten dauena. Berez erreza emoten dau, baina guk jartzen dugu, berak sortu dauen doinue, eta erronka izaten da, abesti hori asmatzia. Erronka itzela. Eta, aztion be, bueno, pasan aztien, jaban, kantabozkun, jente asko horribilea parte hartzen, eta honena, badazpada be, azken orduko despistaen badau, honen izango ditike, pasan azteku ipintie. Así que andan nien. Itxela. Abestilariak baino hobeto egiten dau. Berez, azaldu dute moduen ontxe entzule barri batu bada. Ez da oso erreza, asmatzi, gure Oier abeslari handizek jarri eskun erronka. Eta, zer? Susmori badako zuen? Susman bat bai. Ez da, dego rapero antza, ez? Horre jartzen zuen tokigaz. Doi hor lasai. Baina, aztion, behitu. Esan gendun, audizio bidez, bueno, eskainoen esan, baina ja esan nengo. Esan. Ikusi gu, astero, animitan hasi dela batzuk, mezu arrun bat bidali biherrien, audizio bidatzen. Eta guri audizioek gustatzen jakuz, hitzek irakurritxe baino askoz begitxau. Horregatik guk hitze erabiltzen dugu hemen, hitzea oskatuz, idatziz. Orduan, erabakiogu, audizio bidatzen da binari, jake aste honetan batzuk anima audien, txarteltxo bi. Bai, doble papeleta. Papeleta bikoitza. Bai. Hori da. Aukera doblie. Aukera doblie. Eta horregatik, igual, honen izango liteke, audizio horrek ipintie, bizteratu orduko zindan. Ez da? Animoso horrei, papeleta bideko zu ez, baina entzun daigun zuen erantzunez zindan. Carlos Tutorikanaz eta aste honetako abestia da... Gabon, bueno, aste honetako ator kantari Oierren abestia. Venga, técnico, Garrido, así quedatik, Garrido. Eta aste honetako abestia da... Waka Waka! Itxela. Kara teiten dau Carlosek, ala. Waka Waka. Bai, antza, ez da gigun ordan nagusen hau, baina... bai. Para nada, Karate quiero. Judoka. Ni filtrazio txiki batean dati dakit, lehiaketa honetan moneko sari bat, dastatu dauela. Así que hain urriñeko ez da bera. Igual ez dutxegu, mone. Venga, esango. Ez aizu, Baita. Baita, makina. Ei, opa, Carlos. Papeleta bizuezako jaten. Opa, Carli. Ni gaitik izen bazan, bos behipiniko nabezan, Olako, waka, waka! Zela, merezi dauz. Merezi hau. Bueno. Ia togetan badan. Eta baina, bigarren audizue, solapau da audizio hori ipini daigun? Ia. Hau, pues egunen jate. Gabon, bueno, aste honetako ator kantari Oierren abestiko erantzune, pentsetan dodala, waka waka hori uruko zan da, mundialeko abesti Shakira kantetan dauena. Venga, agur. Shakira kantetan dauena. Zalako magi, gure garazi. Garazi laixiar, esango txu. Garazi laixiar, parte da, gure taldeko beste bat. Bai. Guztiz. Hori da. Eta, honen izango nintzen audizioak entzunde, jakile zindan, ez? Benetan kanti, Finiko kanta, ez?
Bai, jarriko gu, eta venga, dale, tekniko emun. Samina mina sakalewa. Ba, bueno, audizio bieldu da bienak asmatu da, be. Bai. Shakiran, waka deko izena? Bai. Venga, waka. Orduko futbol ditxoso horren... Mundiala, mundiala izan zan. Bai. Mundialeko... Zera izan zan. Eta, ba, honena oin, izango zan, sosketa iki ez, hemen da gure Asier Saritxe eskuetan dela. Benetame... Mundialetik mundura, Bai. Hori da, eske, lotute, abestizez, Saritxe gaz, itzela gara, eta kamara lanetan da bien, Aimarbe itzela da. Venga, a ver, gure tamborra, tamborra. Ja, a ver. Larraitz Zabala. Pena ez, ui, parkatu. Osa, tenemos pentsetan, haupa Larraitz. Parkatu, Haupa Larraitz munduko gola zuretzat. Argidune da, Argizedeko. Itzela, munduko gola elkarrena. Elkarrena, Eta 5 zentimetro diametroa. Itzel. Bai. Politxe esan bida. Uste eta argizetan, gola. Bai, argidune, Argiduna bada, Ander. Eleganti, Argiztatutako... Itzela da. Mundu... Zure urrengo bidaiak eta horan pentsetako. Hori da. Bueltak emon eta atzamarra ipinita, atak. Umien kuartuen be elegante batuko dago. Bai, seguro. Zeren kuartu? Umiena, karri bidamena. Ez tozu gakin. Argitxera mondozu. Danontzako. Zelan ba. Ez dakit. Ez da izenala. Guretzako bai, baina bueno. Diskutu negili basaria parkatu da. Aurrera egin daigun. Aurrera egin dengun, eta horretako nena izango zen igual... Bai, baina nahen esan gure, baina... Vale. Baina aurrera egin gogu. Ez? Ideitu mitzeuta. Haupa, sí! Claro! Meko hauen sos, vale. Lo sabes, lo. Espera. Eta ematen aldu... Ez dakit, kobertu da harik elitxu gara, ez da dutxu gure? Bai. Horretan. Parkatu. Ez da entzuten, Oin bai. Venga, a ver, ia hartzen dazkon. Bai? Samina, waka, Samina, zakaregua. Afrika. Ondo! Sori jonak, itxelesko... Munduko gola argiduna. Zuretzat. Afrika da Bai. Claro. Hoxe, sosketik nogu tatoko jatzu? Bai. Xerixonak. 25 zentimetroko diametro duen. Mundu gola. Elkarren eskutik. Hori da, elkar argitaletxeak... Jorretako. Jorretako. Hori da. Claro. Aipatzia. Bai. A ver, anotik preguntetan nadie, ia zabaldu eta barruen sorpresi dauen. Barruen. Komprobo kogu. Ba, bueno, guk dakigule bombilla bat badau. Vale. Bombilla bitxe badau. Gero gehiago, ez dakigu. Vale. Dana ondo dago, dana perfecto. Dana ondo, hementxeko gure asierre begire, zer dagoen barruen. Plastiko mordo bat ikusten da. Bere lana itzela indago. Hori da. Bai. Asier, Bola hau barruen. mikrofono egin berba, Asier. Parkatu. Ez da.
Ya está. Bai. Hori? Dana en orden. Soizena lerraitz, irabaziozu aste honetako sarille. Vale, eskerrik asko. Eskerrik asko zeuri parte hartziarren astero gure lehiaketan. Bai, kostaiate irabazi, ez dut errebeti erbilina eta azkenien lortu zuten. Hori da, esperantza ez da sekule galdu bier, eta ondino, segidu horretan, igual sari hobi hauek edo ezberdin jemintzi dirabazteko aukera uko zuen. Vale, eskerrik asko. Venga, baiak atzetik non horrentzuten dan, Soizena pareja eta eskerrik asko. Vale, bai. Venga, Agur. Bai. Eta, bueno, sari duneri emonotzegu bere Soizena, bere posa, mundu gola itzela bat irazi dabe, jode, hori edo zeinek esteko etxien. Eta, aste honetako sari esango guzin dan? Bai, bata. Bai, hori da. Topa minutu hemen papeletan, zestu topetan. Urrengo asteko saria. Jan, etxeko gozoak. Bale, Jan etxeko gozoak. Osa, gure partaide batek... Delicious. Pastelera ditxaratxerak emondako, Emondako, eta eneiko gozuen sorta o saski o... Ez da gigu, sorpresa moduen izango da, baina benetan... Horna izango da itzela, Gozue, fijo. Seguro, bai. Itzela beten dauz pastela. Gozu eta jangarria, eske inungo zalantza izpiriparik izango da. Eta, hau irabazteko, ointxe laster jarriko guna duzio esa parte, zeren bida. A ber, Asier, zeren bida. Parte hartu aliziteko? Erantzune bielduz, ia zea bestidan, gure telefonora, edo sare sozialetara bestela, gure telefono gogoratu ingo. Venga. Bai, bata. Metxo gogoratu induzkoe, baina barrio esango gu. 6, 5, lau, 0, iru, 7, 9, lau. Ondo esan dut? Bai. Errepikatu, por si acaso. Venga, errepikatu, hemen gauzak errepikatu. 6, 5, lau, 0, iru, 7, 9, lau. Laguntzat guzti holan. Ederto. Edo bestela, sare sozialetan? Eta, bai, gogoratu audio bidez bieltzen mozue zuen mesue, bi papeleta sartuko guzti. Hori, animau, audizue bilatera. Papertxo bi. Audizue pizkatolan Aukera sorpresa bikoitza bada. guzue. Bai, Obeto. Igual triple. Bueno, pizkate, bai. Izango politia. Eta? Berezi badau. Merezi dago, eta jende ezberdin entzuti egure artien politxixeten da. Eta Bai. merezi dozu zeuen leku egite hemen be. Hori da. Eta, esan dugu zelan hartu bidan parte, baina parte hartzeko, entzumiko egonke, aste honetako kanti, así que aldanien teniko, emon. Na. Wow. De Dios. Bai. Opo, ayer, es que benetan... Beti. Ni astero jota izten dugu, jota eske me danak apurtute. Bai. Aixin uni joten dauen bestaki join momentuen. Begiren abele batek pista batean moten dozten. Baina, eske... Bai. Bueno, pista bat eukino, baina... Ondino txarra utxinau. Esan behar dugu bai, hemen tekniko bakarriak itxela, zinan kantia. Bai. Eta bigarren teknikoek badaki. Bueno, Ni pesusmo hartut zete baina. Igual... Tino jakin grabau edo audizio entzuna horretik. Ja, bai. Parkatu, eske jakin uste osu dala, igual ez da. Igual, Aimar... Eske hemen batzuk, zeuren burue ipintzen dabe, como, ni badakin, eta gero igual ez da. Igual ez da. Igual barrio bentzuten bo. Bai. Horra bil, ia. Zalantzatik. Bai. Venga. Bai, ial badan.
Terri baliz, na. Maieri itzela. Terrible. Ikusten da, abesten dagoen kantie, gustos ekin dagoela, Bai. Gustos ekin dagoela. Sentimendu pinotxo. Bai. Gustoko izango da, bai? Ez dakit, hemen batzu buruaz bai etzen dago, baina ez dakit, pixka bat, Nik bai esango nuke. Nik oso gatz ikusten dut, azte honetan. Nik idea bat badekot. Eta parte hartu gen geguk? Ja. Espadak izu parte hartu guzun beste. Ez dakit, ez dakit, nik beti astero lez esango neke, jake Aimarre aste honetan esateko, ni hasi nintzen, gero Aimarre jarraitza ben, Mikel Urdangarin dala. Mikel Urdangarin, hombre. Bai, Mikel Urdangarin zinleik, Helduko da. Ez que ez dakit, hor urrinetik piztatxo bat emun dozti, horrek saldia zera erun dozte, baina saldia zera. Gizago oskorri ero etortia eta burure. Ah, Moskorri. Moskorri. Bai. Hande pafi bilta dira. Zineke izen. Bueno, hoixen da, aste honetan atorkantari oier. Parte hartu. Bai, Hori da. jari zuen... 6-4-0-3 zemak izan, edo sare sozialetan, penitxa, traola kantari eta gero kantie eta kantien egile. Audioak papeleta doblie, gogoratu. Hori da, kontu izan, agotxez edo audio bitartez parte hartzen duzuenok, papeltxo bi eukuzuzela urrengo zosketan, eta beste barik, entzun daigun... Waka. Na